txirrindulari guztik eramaten dute estudio bat egina, neurriak hartuta, egia da, txirrindulariak aldatzen dituztela, materiala aldatzen dute urtero, batzuk ekipoz ere aldatzen dute, markaz ere bai, eta ordun detaile txikiak azkenean nabaritzen dira, ordu asko zuazenean txirrindan gainean, eta oso garrantzitsua da azkenean posizio egoki batean ibiltzia. Oso garrantzitsua da batez ere erosotasunagatik, eroso juteko, muskularki lana ondo egiteko bizikletan gainean, lesioak ekidingo ditugu, eta baita ere rendimendu aldetik, rendimendua hobia izango da. Lesio mota desberdinak aurkituko ditugu, garrantzitsuenak izaten dira sobrekarga lesioak, ba, bizkar osoan, bai lepotik hasita lumbarrak, baita ere izan daitezke kuadrizepsetan, belaunetan, sobrekargak edo akiles tendoietan. Baita ere izaten ditugu lesio tendinosoak, posizio desegoki batengatik, ba, azkenean tendoiak lana gaizki egiten du eta inflamazioak sortzen dira. Batez ere horiek izango diake lesioirik ohikoenak. Bai, bueno, bani fisioterapeuta naiz, eta lehenengo gauza egiten dutena da elkarrizketa txiki bat txirrindulariarekin ezagutzeko ze txirrindulari motakin topatzen gean, eta gero egiten duguna da esplorazio fisiko bat jakiteko bere gorputzan karakteristika nolakoa dian, fleksibilitatea nolakoa daukan, asimetriak, posturak, eta honek esango digu gero ze posizio mota behar duen txirrindulari honek, horren arabera baloratuko dugu posizioa. Baita ere erabiltzen ditugu azken urtetan garatutako aurrerakuntza teknologikoak, da bizikleta robotikoa, ikusten degula biomekanikoki indarra nola egiten dezun eta grafika desberdinak erakusten dizkigu, presio plantillak ikusteko bai silinean eta bai oinetan presioak nola egiten ditugun, eta bideokamarakin atatzen ditugu gorputz osoko angulazioak. Honekin, ja, balorazio kompleto bat egiten dugu eta ikusten dugu zein izango litzaken neurri egokia. Estudioa ez da bukatzen azterketa behakin, baizik eta egiten dugu jarraipen txiki bat, hilabetea egiten dugu revisio bat, ikusteko txirrindularia nola dijoan, bere lesioak edo minak hobetu dian balin baditu, eta ez balin baditu, egiten da balorazio bat, berriro posizioana, eta normalian erantzunak oso positiboak izaten dira, batzuk ez dituzte igual aldaketa hain handiak somatzen, baina beste batzuk bai, lesioa dituztenak eta batez ere hobekuntza nabaritzen dituzte. Gu gomendatzen duguna da bizikleta erosi aurretik estudioa egitea jakiteko bere neurriak eta posizio egokiena zein izango litzaken, eta horren arabera ba, bizikletan geometria aukeratu, taia, bizikletan beste komponente batzuen neurriak eta bar. Estudio ona da, kompletoa da, eta gainea onurak ekarriko dizkio aurrera begira.